Actually, it's so exciting to be sleeping here in this new room. Surely, you're my reason to... Zer egin eban, kuriosidade handixaz, baina jarraitzen eban momentu nire idei esan hori ondarru dekarti, ez? Ikusten ebalako, ba, zanela, gazte, nilaena engazti, esparru batei zuzendute guanela, eta oso, ez, ba, perfil bateko militantzisa baten inguru. Baina zelan ez, ba, kuriosidade eta jarraitzune ban, egun ez egun. Da gero bai nire burun, ba, klaro, nila baneuan rekursun zain, banek isen zigurrenik hartzela gueltatu biko nitxana, nire burun bai bai guan, ez dena ni kartzela gueltateko agertuko azta, eta ni enue, gautzien jende, nire buru kartzela erutea. Eta orduan, ba, bueno, junzin dina manea bileta, eta ba, listo, ba, erabak isi hartuten neukan, komentatan neukan, nien itxan laurkestuko, baina ezan hain askegunea hori ondarrure, baina bai sortu zen zehozen bizan dela. Eta ni prestan itxan nien, zehozen berde, nien nu, eta bueno, etekin hori albaro guata eta gizartiai albatza bat aldixo eta askegunin filosofixo hori beste esparru eta beste gune batzuta albadu zabaldu, ba bueno, prestatena. Eta azkandien herrixe bera izan da, huelte motzan horrei eta askeguni ondarrure karrera bena, ez? Da herrixe eta Euskal Herriko herri diferentik, ze ondarrutarraz gain, Euskal Herriko txoko diferentetako pila bat jente etortzen da. Surely you really know it's to make a young man angry. Zelan esan. Ni egiz esan, ondio gana biskat, pentsaten dut ez dutela asimila benetan zelako magnitudi dauken kontonek, ez? Eskutate egotetik bajan itxan, hinde, iai guzin harin horrenbeste komunikabide, eta jente, eta de pasada bat, ez? Bat ez be aurreko atxiloketi az konparatezulako, ez? Eta aurrekun, bakarrik, eskutun, torturata, eta hau, ba, na, oso tranqui, osea, pasada bat, jentine indarra matxasune babesa jasoten dozulako, eta ikusten dozulako, benetan aurrea begirako bide bat, askegunin Donostin hasi izan horrei, bidi baguzela zabaltzen, eta hau be, badule bide horretan, eta gauza, benetan eman korra esan dikela, ez, kostasun horrean. And you is my missus Shirley. Bai, eta horrela da, eh? Osea, hasten bara begira, ba, bueno, badakigu gatazka politiko bat izan dela, mina alde guztietan dago, baina horri helduta ez goa, senyora, ez? Eta bakoitzak, ba, badu garaia urratxe emateko. Nik uste dut, Ezkerra Abertzaletik urratxe hori eman dela, nik uste dut, herri bezala ematen den, osea, hau, haratago doan gauza da dela, eta herri oso bat irudikatzen duela, herri arrezi honek, eta hori PNV bere ere konturatu behar dela, ez da? Eta ni postuko nintzak, eta izan ditugu, ni zinegotzi legala izan naiz, herri txiki bada, badakigu zer den, baina, bueno, respetutik eta, ez, asmo honetatik, beti egin daiteke aurrera, ez da? Bihartik aurrera, lo. Lo, eta aleginduko nahi, bueno, aleginduko nahi ze, ziur irudi hau, bueno, irudi honek, irudi hau, bizi guztirako. Aurreko bostegunetako komisarikoa motxia gainean dudan bezala, uste dut honek bain lagunduko didala indar berritzen, eta falta zaizkidan bi urte terri hoiei aurre egiten, ez da? Eta zer, ba, aurrekoan egin nuen bezala, alegindu txarrenari ona ateratzen, indarrak ateratzen, eta ateratzen naizen erako ba, jarraitzeko lanean, ez? Bide benean. Ez dut, espero. Guke lema jarri genuen Donostiatik ondarrura eta ondarrutik Euskal Herria, ez? Nik hainbat aldiz deia lusatu dut, ba, nire egoeran edo antzeko egoeran egon daiteken jenteari ba, animatzeko, ez? Benetan merezi duela, bai, nekagarria da, baina, bueno, badakigu, ez? Borrokak azken finean, baina hau kristolakoa dela eta nik uste dut garai politiko berri honetan ba, erakutsi behar dugula tokatzen zaigun maila eta arduraz jokatzea eta justu honi benetan gogorra ustea.
living on ice cream and chocolate kisses. Wooden leaves fall from the trees if I was your old man and you was my missus. Shirley, give my greetings to the moon. Give my greetings to the moon.